Arren bier emanen du sententzia puztuia. Elkarrekipena diten infernuko garrian, sekulako zuian eta ezein pausu gabian. Orok jotoi, onza pensa, zer den irabazia. Egundano ez da izan, ez izanen jagoitik. Judizio hain handirik ez da ere bortziziz. Sortu eta zortzekoak, hilez gero pizturik, orok ara behar dute eskusatu gaberik. Aniz gauza behar dira judizio handian. Iugeak duien potestate parte horren gainean. Demandantak errandezen bere kausa egiaz, baietare defendentak bere defensionia. Porogatu datenian nork dukeien zuzena, sententziaz eman dezan juiziak nori beria. Egun hartan, iuge date mundu ororen iabia. Baitu ororen gainean potestate handia. Akusari bera date eta kontzientzia. Bekatu oro publikoki ageriko orduian. Bekatoren kontra date orduian mundu guzia. Zeren duten ofenditu haien kreazalia. Ordu hartan isil dauke triste bekatoria. Orotarik zerraturik daude pausu guziak. Iuge jauna iratureik egonen da gainetik. Irestera apaindurik infernuia azpitik. Etzai gaiza akusatzen eskerreko aldetik. Bekatuiak eskuinetik. Mintzaturen publiki. Ire kontra ebengituk. Iaurorrek eginik. Gaizkienik kontradate kontzientzia barnetik.